Sinisten dut Jainkoa. Gizona eta emakumea egin zituen bereantz eta irudiko, eta biei eman zien lurra zaintzeko ardura. Sinisten dut Jesus Jainkoaren semea, emakume batengandik, Mariarengandik jaioa. Emakumei entzuten zien eta maite zituen, euren etxeetan sartzen zen, eta erreinua iragartzen zien. Sinisten dut Jesus, emakume batekin aritu zen eztabaidan teologiaz. Putzu baten ondoan, eguerdian. Emakume horri iragarri zion lehenengo bera Mesia zela, eta emakume hori berehalase hasi zen berri ona zabaltzen. Sinisten dut Jesus, emakume batek gantzutu zuen Simonenean, eta emakume hau mesprezatzen zutenei herrieta egin zien. Eta emakumeari esan zion, mendetan gogoratu izango zela Jesusi berari egindakoagatik, gantzutu eta musukatu. Sinisten dut Jesus, ez zuen emakumea baztertu, bere jarraitzaileen taldetik, emakumek laguntzea nahi zuen. Emakumeen maitasuna eta prestutasuna sentitu zituen, eta berri ona zabaltzearen ardura eman zien. Sinisten dut Jesus, emakume bat sendatu zuen larun batez, eta zutik jartzeko agindu zion. Bera ere gizakia zen eta. Sinisten dut Jesus, Jainkoa norakoa zen adierazteko, sarritan emakume batekin konporatu zuen, galdutako zerbait aurkitzeko etxea garbitu zuen, emakume batekin legamia orean sartu zuen beste batekin. Sinisten dut Jesus, Magdalako Mariari agertu zitzaion eta Pasko mezuarekin bidali zuen, zoaz eta esaiezu. Salbatzailearen osotasunean sinisten dut. Berarengan ez dago ez judurik, ez greziarrik, ez morroirik, ez askerik, ez gizonik, ez emakumerik. Guztiok gara bat berarengan. Sinisten dut Espiritu Santua, Jainkoaren espiritu emea, bere egoekin estaltzen gaitu, eta bizitasunez betetzen. Amen.